Beti komiten eskaera izan da, soinu teknikariarena, orduan beteko dugu. Basiko gara tailer honekin, ere de imprimagailua eta laser grabagailua ikasgelan, horren erabilera, gogo handia genuen tailera hau egiteko, eta mimos prestatu dugu, espero dugu hemendik zerbaitekin ateratzea, zerbait ikastea. Hala izatea espero dugu. Bi ataletan izango da, ordu erdiz emango dugu hemen. Lehenengo atalean azalpenak eta gehiago ulertu ze aplikazio izan daitezken, bi teknologia hauetan, alde didaktikoa. Eta bigarrenean, erdian edo taldetan banatuko gara, eta 6 postu daude, irudien primagailoak aldi berean, laser grabagailua beste aldean, eta gutxi gora bera makina baten inguruan kokatzen zarete. Bikoteka, banaka, edo gauden taldearekin, lujo bat alde horretatik. Orduan besterik gabe, hasiko gara. Kotek lehenengo aldia egingo du, eta berari, bere txanda. Para Arratsaldeon. Bueno, pues Javierrek aurkeztuta, bizkata ipatuko dizkizuet bi teknologia hauen ezaugarriak, eta, batez ere irudearena, eta gero Javierrek grabadorarena. Irude inprimaketa. Batzuk, igual erabiliko duzue, tailerra oso laburra da, ideiak hartzeko, non aplikatu pedagogikoki, eta pixkat gero, makinak erabili eta prozesua pixkat ulertzeko. Orden, hemen diapositiba honetan ikusten dugun bezala, hemen agertzen zaizkigu edo 6 atal, baino berez, 3 atal berezi behar ditugu prozesu honetan. Lehenbiziko atala izango litzateke solido edo diseinu hori sortzea. Solido horiek beti ez, barkatu, .stl, oiko estensioa .stl izanen da. Badira .bj eta beste estensio batzuk, baino .stl. Orduan, hau izanen da gure diseinua. Diseinu hau guk diseinatu dezakegu, adibidez Tinkercad aplikazio simple baten bidez, Autodesk Inventor edo beste aplikazio ja tekniko edo mekaniko potentiagokin, importatu dezakegu interneteko biltegi batetik, hau da nik zuzenean adibidez, xekeko peoi bat behar baldin badut, nahikoa da sartzea Googleen eta idaztea modelo peon ajedrez edo peon.stl. Horrekin ja, bidaliko digu biltegi batera, eta hor izango dugu ja gure diseinua. Eta beste azkenik beste aukera nahiko interesgarri izan zen eskaneatzea. Eskaner baten bidez, edo mugikor batean instalatu daiteken aplikazio baten bidez, posible izanen zen volumen bat eskaneatzea, horrekin artxibori sortzea, eta gero hori berriro berreraikitzea edo bir sortzea. Hau izango litzateke lehenbiziko fasea. Hor, gelan izan dezakegu atal edo lan handia hori diseinatzen, edo agian zuzenean interesatzen zaigu modelo bat zuzenean jasotzea. Adibidez, hor ditugu adibide batzu, birika bat, edo hau adibidez, posible izango litzateke diseinatzea, baina agian interesatzen zaigu zuzenean lortzea guk gelan erabiltzeko. Orduan hau izango litzateke oso markatuak gelditu behar den lehenbiziko fasea. Ja, edozeinek ardezake Google eta hasi STL-ak bilatzen. Bigarren fasea, ere oso garrantzitsua dena, izango litzateke laminazioa. Laminazioa egiteko beharko dugu aplikazio berezi bat, gure kasuan Flash Forge impresora hauek daukate beraiek garatutako aplikazioa, Flash Print, baina hau baino ezagunago den adibidez Cura edo Ultimaker Cura, Ultimaker imprimagailu markak garatutako aplikazioa. Eta badia beste batzuk. Berez, gehienak imprimagailu gehienekin bateragarriak dira, baina normalian konbenigarria da imprimagailu bakotxa bere programarekin erabiltzea. Normalian izango duzu desplegable bat, makina aukeratzeko, batzutan akats txikiak daitezke, orduan, baina, berez, programa desberdinak daude, eta oso antzekoak. Behin laminazio programa bat erabiltzen badalin badakigu, beste guztiak oso antzekoak dira. Orduan, zer egiten da fase honetan? Fase honetan egiten duguna da, programa batean sortzen dugu guk daukagun makina virtuala, hau da, makina horren ezaugarriak, adibidez, tamaina, modeloa eta bar, hor importatzen dugu gure solidoa, eta automatikoki gero ikusiko dugu bideo batean,
hor gure makina virtual hortan agertzen da gure solidoa. Hortik aurrera, hau ja da, hemen sortuko dugun artxibo fitxategia .gx bat izanen da, eta .gx hori da gure makinak behar duen artxiboa pieza hori fabrikatzeko. Hau da, nik izan dezaket hemen modelo bat, baino gero .gx-a egin dezaket material bat erabilita, beste material bat, handiago, txikiago, densitate altuago, gutxiago, hau da fabrikazio artxibo bat. Hau da gure modeloa, guk egin nahi duguna, eta hau da fabrikazio artxiboa. Hemen, bai edo bai, behar dugu jakin ze makina erabiliko dugun, zen artxibo hori izanen da, pieza hori fabrikatzeko. Nik egin dezakete euskarri bat, 10 kilo kontzeko, densitate batekin. Baina euskarri berdina, diseinu berdina, 20 kilo. Aldatuko dut materiala, LA beharrean ABS adibidez, densitatea eguneko 20 izan beharren eguneko 80, denborak aldatuko dira, orduan, hau izanen da, fabrikazio artxibo bat. Nik baldin badut nire eskolan pieza bat, aurki honen tapon hau, askotan galtzen dira, izan dezaket artxibo bat gure eskolako makinaren dako artxibo hori, eta hausten denean, venga, egingo ditugu 10 pieza. Baina orokorrean artxibo hau egiten da pieza bat fabrikatu aurrean, baina izan daiteke zerbait nolabait generikoa. Bi fase hauek eginda, ja hemen lortzen dugun artxiboa, makinari sartuko diogu, makinan ikusiko dugu oinarri hori prestatu behar dela, filamentoa sartu eta bar, botoiari eman, eta berez, ja, hori izango litzateke. Eta hau izan ez ziren, prozesuaren 3 fase horiek. Bueno, hau ikusita, pasako gara pixkat laser gabatzailearen ezaugarriak ikustera. Bueno, ez dut aipatu, izenak dion bezala, beste prozesua 3D piezak egiteko prozesua da, eta, bueno, inglesez, verdad, FDM teknologia, fabrikazio aditibon badira 7 teknologia, horietako teknologia bat da, eta egiten dena da, materiala urtu, eta CNC kontrol sistema baten bidez, material hori behar den tokian, zerotik hasita, volumen bat lortu arte. Hemen berriz, hau bideko sistema bat izango litzateke, laser bidezko grabatua edo ebaketa, laser potente eta konzentratu baten bidez, materiala erre edo lurrundu egiten duguna. Orduan, makina honen bidez, posible da, laserren potentziaren arabera, plaka bat, 3, 6, 7, 10 milimetrotako plaka bat ebakitzea, edo grabatu edo markatzea. Orduan, honen ezaugarriak zein dira, materialen aldetik, zura, kartoia, akrilikoak, larrua, hor ez da gertzen, baina aluminio anodizatua, laserra potentea baldin badago altzairuare bai, eta ceramikak edo, azulejo bat adibidez hor zerbait dekoratibo edo egiteko, posible izanen zen erai. Horren hori dira, erabiltzeko materialak. Hemen larrua aipatzen da, guk hemen daukagun makina hau, makina honek alde batetik laserra dauka, baina aipatu behar da ere bai, kutxilla bat daukala. Orduan, kutxilla zordezkatu, eta posible da, viniloak eta bar, diseinatzea, eta moztea nahi dugun neurrian. Bale, hemen aipatu duen bezala, materiala erre edo lurruntzen du, eta hemen berriz, ja hasten gara diseinuarekin. Ze beharko dugu, edozen gauza egiteko diseinu bat. Orduan, bi diseinu mota edo bi artxibategi mota sar daitezke, vektorialak eta irudi artxiboak. Vektorialak direnak, beraiek daukaten informazioa dela eta posible izanen zen gero AutoCAD edo lako programa baten egiten den bezala, kapa batzuk sortu eta, hemen daukagu, adibidez hau izango bazen gure diseinua, posible izanen zen definitzea, adibidez hau, guzti hau, grabatketa bat izatea, beste hau, mozketa bat izatea. Eta horrela definitzea, kapa desberdinetan, nolabait marra edo leku bakoitzen zer egingo duen. Irudi bat, vektorizatua ez dena, sartzen diogunean, orduan berez beltz eta xuri eskala bat sortuko du, eta horren arabera grabatuko du. Hanik orain zuei argazki bat aterata, xuri eta beltzean imprimatuko genuke, zura edo larruan edo material batean. Bai perimetroa eta bai normalean nahiko horreza da vektorizatzea eta nire silueta edo hori moztea, baina gero ja barruan dagona vektorizatu beharko zen, ez da hain erreza. Ze artxibo mota erabiliko ditugu? Adibidez, vektorizatuak direnak SVG edo EDXF, AutoCAD eta olako programetatik ateratako artxiboak,
Eta gero irudiak, PNG bat adibidez, edo zein argazki, edo PDF bat PNG estensioarekin, edo zein artxibo. Baina bereizten dena doi batez ere, vektorizatua baldin badago, definitzen aldira prozesu desberdinak irudi hortan, eta ez badago vektorizatua berez eskala bat sortuko da. Prozesu honen ezaugarriak oso zehatza eta oso azkarra. Hemen ikusiko dituzte hor irudi batzuk, adibidez, pieza batzuk gerkatu, honek daukan prezisioa, karagarria da ze prezizioa daukan, eta oso azkar egiten duena. Irude inprimagailuekin konparatuz, irudek edo zein pieza bat egiteko beharko ditu 4, 5, 6 ordu, edo 2, eta honek minuto batzutan lor dezakegu ja helburu bat. Ohiko aplikazioak, hemen ia esateko bi teknologia hauek nahiko antzekoak edo dira, ez? Orduan, arte, diseinua, teknologia, hemen beti planoan hariko gara, edo diseinu edo irudi horiek, edo pieza plano horiek moztuta, ensamblaiak edo zein muntaiak egiteko. Softwaren aldetik, baditugu programa desberdinak, kasu honetan, Stool Creative Space izanen zen makina honek ekartzen duen programa, bere programa, doainiko programa, berez posible izango zen dukete probatzea inprimagailua izan gabe. Eta gero badira beste batzuk, Space Ligbarn edo Laser GRBL, hau doainikoa da, eta beste honek lizentzia doka eta hau nahiko potentea da. Hemen gauza asko konfiguratu daitezke. Kapa pila bat, ja aldez aurretik konfiguratuak eta bar. Eta gero, hemen segurtasun aldetik, aiertapen egokia izan behar da, makina aukera erabiltzen den lekuan, baina hauek ikusiko duzuenez horbean daukaten modulo bat, 6 iragazkiz osatutako modulo bat, eta ikusiko duzu gero hemen martxan eduki daitezkela. Zergatik teknologia hauek, hemen biak nahasi ditugu, zen oso antzekoa dira. Hemen adibiden batera atera dugu, bi teknologiak erabili ditugu nahi ez, adibidez hemen, beheko pieza izaten altzen irudekin imprimatua, baina, pixkat nahazteagatik, hau ikusiko duzu gure bideoan. Eta, pixkat nolabait bateatu ditugu, ez? Lehenbizikoa izanen zen pensamentu logiko eta espaziala hobetzea, agian hau pixkat bideatua dago irude inprimagailura, eginez ikastea, nahiko interesgarri iruditzen zaigu, pieza horiek, edo zein horko engranaje bat, edo zein egitura, euskarri bat, diseinatzea eta diseinatzen den bitartean hori ikasten duguna, ez? Estin pensamendua dudik gabe, arlo hortan mugagabea da honek daukan erabilera. Motivazioa, uste dugu, haulako produktu final bat edukitan, nahiko motibagarria da, edo zein diseinua egitea, edo bai marrazketa aldetik, edo bai funtzionamendu aldetik, edo zein diseinua ikusita gero produktu bat izango dugula, ez? Talde lana, beste ekintza batzutan bezala, baina talde lana ere, batzuk diseinatuko dute, beste batzuk makina martxan jarri, edo materiak operatu, talde laneko jarduera polita dela, eta sormen aktiba. Nik uste kreatibitatea ere oso hor dagoela, ez? Azkenean edozen gauza egiteko, zuk ikusi behar duzu egingo duzun gauza, eta gogo hori sortzen duela, ez? Orduan, hauek izango litzateke pixkat ezaugarri, ikusten ditugun pedagogiko interesgarrienak. Hemen ditugu adibide batzuk, hauek konkretuti Thingiverse biltegitik aterata daude, eta, zenbait irakasgaietan, beti erraixago izanen da, edo naturalago teknologia hau erabiltzea, baina, praktikamente edozein tokitan sartzakegu, ez? Hemen adibidez historian, hemen monumentu, edo mapa geografikoak, adibidez, orain ditortzen zait burura, Sarrigurenen, badute, ezakit hemen norbait izango den, Sarrigurenen, badute proiektu bat oso polita, daukate herri guztiko plano bat, eta ez dakit nola egiten duten, izango dira ikasleak etxe berekoak, baina ikasle bakoitzak esketxapekin egiten du bere blokea. Eta ari dira, dena, irudekin olako maketa handi bat, horrekin egiten. Izaitzet olako gauzpollita, ez? Hemen, lenguaia edo hizkuntzetan, olako personaien eskulturak, edo, gero badira beste aukerak, jokuak, eta fitxak, eta, gauzpila bat egin daitezkenak. Matematikan, hemen egin dezakegu nahi duguna, volumenak eta
bueno, bai, matematika marrazketan, bistak, bueno, adibidez, kubo hor daukagun egina, pues formula matematiko batzuk hor nolabait fizikoki edo empirikoki pixkat begiratzeko, bueno, pues, pieza geometriko desberdinak, eta artean, pues, dudik gabe nahi duguna, eta artean egin dezakegu nahi duguna. Eta, bueno, hau pixkat dira, eta azkenik, ja, barkatu. Jotiaz, a ver. Pues ez dakiz, barkatu, uste duen joan azela dena. Vale, a ver. Bazen beste bat, teknologiakoa. A ver, barkatu, horreina bai. Bueno, teknologian hemen ja ez da deus hitz egin beharrik, hemen ez dakegu nahi dugun guztia, hemen ez du mugarik. Orduan, bueno, hauek dira adibide simple batzuk, askoz ere gehiago daude, eta zuetako edozeinek seguro ja buruan daukala beste adibide hoberen bat, baina, bueno, holako tailer labur batean, pixkat, hau da prestatu duguna. Hemen daukagu bideo bat, 3 minutu inguruko bideo bat, tailer hontan, alde hontan ez da posible izanen asko egitea, zenen hemen egin beharko genuka hasi batean diseinu bat, hortako aplikazioan sartu, eta sartuago da, baina, bueno, gero laminazio bat, laminazioan bai parametro batzuk eta gero fabrikazioa. Saiatu bar gara, bideo hontan ikusiko dugu konkretuki nola egin den etxetxo hau eta zakur horiek, ikusiko dugu etxetxoa Tinkercaden diseinatzen dugula, eta, bueno, hau da Tinkercad, hor gure edukako erabiltzaileekin sartzen gara, eta, bueno, hor hartzen dugu kubo bat, aldatzen dizkigu neurriak, gero hartuko dugu triangelu bat, jarriko dugu gainean, eta baditugu hemen, herramienta simple batzuk, adibidez, hau fusionatzeko, adibidez, hau honen gainean jartzen duanean, biak elkartuta herramienta honekin, ja, fusionatzen dut. Eta ja daukat, kubo bat, gehi triangelu bat, biak, ja, forma hori da solido bat, ja, gero, ja, behin esportatzekin STL bat izanen da. Hemen adibidez, tetxoa egiteko, hartu dugu beste pieza hori, gardena bihurtu dugu, eta fusionatzerakoan, ja, bihurtu da zulotxe. Pieza oso simple bat da, nolabait azkar, diseinu bat egiteko, orain horrekin ez zurra egingo dugu. Bi zilindro, beste kubo bat, neurriak eman, dena fusionatu, eta, bueno, da modu bat, zerbait, diseinu simple bat ikusteko. Gero hori etxearekin elkartuko dugu, denak funtzionekin fusionatuko ditugu, dago aurreatua. Hor, fusionatu da, eta hori ja, STB bezala esportatuko dugu, ja gure ordegailura. Ja hori da solido bat. Eta orain, biltegi batetik, bilatuko ditugu bi txakur. Hau izanen zen ja laminazioa. Hemen ja gaude gure makina virtualan. Pantalla honetan, ja guk aukeratu behar dugu zein den gure makina, ezin dugu egin laminazio artxibo bat beste makina baten dako, izan behar da bere makina. Eta hemen ja egiten duguna da kasu honetan, biak batera, bai txakurrak, guk zuzenean diseinu importatuko txakurrak, bai etxetxoa, denak elkarrekin, ez gara parametrotan sartuko, ja, sartzen ditugu, aukeratzen ditugu neurriak, kokatzen ditugu hor, pixka bat, eta, pixka aurreratuko dugu, eta orain ja, azten gara fabrikatzen. Hori izanen zen, fabrikazioaren simulazioa, nola fabrikatu den. Hemen ikusten duzuenez, egitura hau, hemen honek markatzen du densitatea, hor egin dezakegu pieza batzuk material gehiago erabilita, edo gutxiago. Hemen adieraziko digu zenbat denbora eta zenbat material beharko duen. Eta horri ez dakit ikusi duzuen, baina hemen badira milaka agindu. Programa hortan sortu dira milaka agindu hori egiteko. Eta hemen ikusiko genuke nola makinak nola egiten duen lana. Eta azkenik hau izan zen hor egindako bi txakurrak eta pieza. Nolabait ikusteko bi aukerak. Bat guk diseinatuta eta bestea biltegi batetik jasota. Orduan, prozesu honek segun Z tamaina daukaten, gero hemen honen gero laminazio aplikazioetan posible da edozein pieza eskalatzea. Bai hiru ardatzetan proportzionalki edo batean edo bestean. Eta hemen ikusten duzuen ez begiratze egitura, kasu honetan patroi hexagonal aukeratu dugu, eta horrek dauka ez dakit, eguneko 15ko densitatea, nik sartzen badiot eguneko 80ko densitatea, 2 ordu pasatuko ditu 8,
3 metro filamentu gastatu beharren gastatuko ditu 26, eta orden hor beharraren arabera, segun zein den pieza horren funtzioa, eta gure denbora eta plastikoa gastatzeko beldurra edo, guk aukeratu behar dugu densitate hori. Eta berez, hau izan zen prozesu hori, eta hori izan zen gure azkeneko produktua. Honekin ja, Javi, nahi baduzu, ja, usten dizut ja pres. Eta hau izan zen, pixka adibide bat oso konprimitua, prozesu hau ikusteko. Bai, lehenengo atal honetan kontatu nahi duguna, nik uste Kotek esan duela, hemen pixka bat joango gara helburuetara. Zertarako adibidez, grabatzailearen erabilera sartzen aldugu, zer lortzen aldugu. Argi ikusten dugu aplikazioan garrantzia duela, integrazioan ere, beti egongo integratuko duzu eduki desberdinak, eta arazoan konpontzeko trebetasunak eta garatzen dituzula. Bestetik, ez dut esan, lehenengo atal horretan gehiago fijatuko gineatekela horrelako ikasgai teknikoagoak, eta gero honek dauka beste aldeara artistikoagoa. Bilatzen dugu grabatuak edo reproduzitu arte obra konkretu bat, edo personalizatu horrelako beste helburu batekin, sormena sustatzeko, edo esperimentatzeko teknika eta material desberdinekin. Ara joaten denak aurkituko du horrelako interfaz bat, eta zuzenean hemendik egin dezakezu grabaketa eta baketa hori, hemen hori da hor egingo duguna, saiatuko garen egiten, eta bakarrik, eta honekin bokatuko dut, hemen zuk sortzen alduzu oso horrelako proiektu simple bat, eta gehienetan zerbait garatuago nahi izango dugula, hartuko duzu Kotek esan duen bezala, bide diseinu programa bat hartuko dugu Inkscape edo Illustrator, FreeCAD edo hietako bat, aurri egingo dugu gurea, eta gero ekarriko genukela honetara. Eta pasako gara, beste fase horretara, antolatuko gara zuek nahi duzuen bezala, kopuruagatik nahi duguna egin dezakegu, hemen badaude 3 postu, 3 laser grabagailuarekin, banaka edo binaka egon zaitezkete, eta interesa gehien duena 3D inprimagailuetan, alde horretara mugitu. Orduan, libre, alde batera, bestera, mugitu nahi duzen bezala. Zit edo zart egin behar duzu, bale? Eta hor mailaren gainean badago proposamen bat, eta modu autonomo gure laguntzarekin lanean hasiko zarete. Bale, oraintxe goaz. Animo. Hori, baizik eta bekoa, hori dira koordenadas. Filamentoa sartzea, eta gero filamentoa sartu, eta igual, orduan, hemen, hartu duzu, dimensionatu duzu, ora hartzen zen bezala, ez? Gero beste elementu bat beharko duzun izango da, zirkulua. Metro bat zentratzeko ordia? Ez. Programa esaten genuena nahiko simplea da, eta euska horrelako lerro laguntzaileak lagunduko zaitu, izango jokatuko dizu noan dagoen erdia. 10 bidera 10, apurtu harreman proporzionala, egin alizateko. Erdian dagoen ikur horretan. Eta 10. Vale, zenatatu behar da filamento kargatu alizateko. Osongi. Hori da, egiten baduzu hori egiten duzu. Perfecto. Vale, orduan egin duzu. Orain, hau da gero nahi izango duguna ebaki. Eta konfiguratu. Vale, testoa egin duzu. Vale, orain laukizu zena. Momentuz laukizu zena begira, errezago egiteko 70 milimetro, 30 milimetro. Horri jarri dizkiot izenari, testuari, testuak hori behar. Testoa gero enkajatuko dugu barruan, tamainaren arabera pizka bat. Kontumen bezuren bat, jak gelditzeko. Vale, kasu honetan, ikusten duzunen jazten dela botatzen. Vale, hemen dago sinkronizatua. 3 ardatzak eta hemengo sistema de arrastre edo
motorra hau. Dena dago sinkronizatuak, bekeia, izegailu bat, dena. Eta hori guzti hori, programa hortan ikusi ditugu milaka agindu horietan, hori guzti hori dago GX artxibo horretan. Kasu honetan, inprimagailuak bakarrik onartzen dute 500 gramoko bobinak. Orduan horretarako, kasu honetan, makina honekin, berak egin du bere euskarri bat, horako bobinak erabilia izateko. Bale, hau dago, jarria. Bestela jarriko zenuke hemen. Hori da, baina garestiagoa dira, kolore gutxiago, eta orduan egiten dugu horako bobina, osea, euskarri bat, ikusten duzu, ja erabilera bat, ez? Bere makinak, hori da, bale. Eta ja orain makina egonen zen prez, ez? Bai, baina orain zartzen dut. Bale. Cuando el filamento se pasa nuevamente la extrusión. A ver. Baina orain cuando el filamento se pasa. Baina ez dugu ikusi egin. Orain, zuzun. Bai, taka. Bueno, berez ez ikusi bat da. Vale, hasi gara, dena nahazten. Nugu jarri bat dugu gure izena. Hemen dituzte produktu batzuk egina, bale? Enkero txera eramateko. Nola ateratzen dira hauek hemendik? Begira, plakita hauek horrela pizkat tolestu. Eta bota behar dugu txaskin. Bai, hori hemen gero gertzen den bezala. Berotzen den bitartean. Bale, ja, atera da. Bale, orduan zer esaten dizugu makina. Esan diozu ja, ez? Orain egin behar da. Bale, orduan, hau, produktu hau. Ez dakit gurea bukatuko dugun, orduan hau egina dagoenez, behin produktua bukatzeak karga, atras, ez? Aizu kargatzen, ez? Baina badago temperatura egokia. Bai, baina orduan eskatuko dizu sartzea, ez? Por favor, envía la seda en la entrada del hilo. Orain sartu behar da. Bale, pentsatzen nuen lehenengo menu hori. Ez. Bueno, itzulpena nahiko txapuzera da. Bale, atera dituzte piezak. Eta orain ja, produktu hori eman, pegamento hau, hemen duen agertzen den bezala. Bale? Ala bizen prozesu guztia, bestea atletik aurrera ikusten du. Lehena da, lehio ondoan egotea eta kanpora ateratzea. Hori da lehenengo aukera. Ezinezko baldin bada, hau honena. Jarriko dugu, ze daude horren. Sortzen duentea, hemen ez daukagu kanpora ateratzeri. Hola, divertigarria dago, Kote. Veia, oso, egiten badute,